Ongi etorri Gamer Ontxira! Gamerauntziak Euskal Bideojoko zaleen elkarteak naiz irratiarentzat egindako irratsaioa. Eroso jarri, hartu agintea eta prestatu abiatzeko. Ongi etorri Gamerauntzean bosgarren denboraldiko 8. atalera, denboraldiakin honekin irratsaio honekin eunda 5. atalera iritsiga, eta badakizuen bezala astero Gamerauntziko Twitch kanalean astelenetan 5:00 batutzen ga, gaur pixkat berandutxo gare, baina bestela badakizuen entzuten egongo esatela hau naiz irratian, FM-ean, asteartero, gaueko 12:00 aurrera. Bukatzeko, zela ez, ohiko plataformetan, baia emitutako saioak entzuteko aukera izango duzue, bai iVoox, Peertube, YouTube, Spotify eta bestelako kanaletan. Gamerauntzia komunitatean berri izateko eta parte hartzeko gamerauntzia.eus webgunea daukazue, bertan eduki asko dauzkazue, eta Telegramen Gamerauntzia izeneko kanala bilatzea badaukazue. Bertan, eztabaidak eta analiziak eta danetik partekatzen dugu, baita berri pila bat, eta olako bideo berriak edo beste zerbait suertatu dan. Ni Damian Badina baitia naiz, eta nerekin dare aritzo diriozela eta lander runzueta abandonauta eduki ditutela, baina ja... Ongi etorri bueltan, Damian. Ongi etorri. Eskerrik asko. Ze modu zibilizate? No. Moldatu. Topera betiko moduen, baina, komenteko guz ez, lako abenturak ukidu zen egunotan. Hori da. Ze gauzak gertatu die. Hori da. Gauza honak, Ez da hien alarmatu, gauza honak izan dira. Hori da. Albisteak? Hori da. Albisteak, bai, eurrera. Albisteak! Atal honetan, bideojokoen gaurkotasuna birpasatuko dugu. Aste honetan Xboxekoak hirugarren enpresekin batu zirela komentiko dugu. Pasan astien batu ziren Xbox Partner Preview aurkezpena haitzeko. Kontsoletan zein PC-en estreneko dizen etorkizuneko bideojokuek aurkeztuz. Danetarik ikusi gendun bertan. Betiko lezamen algarazi zerrenda bat eitzen eta aztogu amaitzen irratsaio osorako. Orduen, esustan dizenantzako zerrendatzu prestu dugu irratsaioan. Lehenengo hasta sustie, ze jakin dugu, urri zen estrenetan zala, tamen txatien Erik posiki bilko da, Alan Wake bigarren espantzinari buruz gabiz, The Lake House, ja antzuten gendulez, zurrumurun arabera segunetan estreneko zan, baina azkenien baiztatu da, eta urriak 22 ikusko dugu, kasunetan, PC-erako, Xbox Series-etarako, eta PlayStation 5-erako. Komente gendu moduen Alan Wakeen espantzio honek kontrolegaz bat eitzen dugu, ja guztiz, eurreko joku originalien behiagotu ziren hainbat zetasun, lehenengo espantzioan agartzen ziren, kontroleko protagonistak eta bar. Baina hengoan ja beste maila baten bateratuko dizela moten dugu, egiz izan oso itxurona deko. Eta Alan Wake 2 orokorrien oso naiz izan, baina DLC egaz beste kutsu bat edo beste buelta bat emote dutxien joku eri. Nik uste zan dezun bezala, ez aurreko jolasetan badaude bai kontrolen eta baitare Alan Wake 2an keinuak eta keinua baino gehiago, azken finean unibertsu berdinak konpartitzen duten ez biek. Baina nik uste pixat gehiago nahaztea ondo etorriko dala, ez? Unibertsu hau gustatzen zaigun hori bentsat. Así que arretzen nahi izena, ez dakit zuei, baina denbora nahiko gutxian bi DLC atera dituztela, esanet martxa bastante honean nahi diala ateratzen. Eurreko DLC nahiko txikitzu zan orokorrien, hiru histori laburtzu ziren, olako, pasadizko moduen gehizau, eta hau antzadanez, potentia hau izango da, ezta. Eta... Alan Wake atzera etxitze, Bai, topera dabil, gero ikusko dugu segaitzik, ze oinoko gauza gizau deko guztenen aldetik, baina topera dabil, egiz izan, gauza asko espero aldoguz, eta ondino gizau etorko dire etorkizunien ganera. Beste, esusteko txiki bat, Animal Well, inoz komete izin dugun indie bideojokue, Xboxen estrene da, iragarri eta segiduen kontsolarako ikusi gendun.
oinartien PC-erako eta Switcherako egondan Metroidvania oso berezize, garatzaile bakar batek garatu niko ganera. Eta ni apurtxo beti biginaz, eta guztiatik ikusitena, baina uste otaritz zuk gainditu duzule, edo bentset ordu luziek emondutza zuzela, ez? Bai, ordu bastante hauzkat, más o menos esan honuke jolasan 3 laurdenak pasata dauzkatela, eta jolas oso polita irutzen zait, esan duzun bezala Metroidvania bat ipat estetikoki da nahiko berezia, eta ambientazioa, eta soinuakin nahiko berezia da. Baino arazo ardazai jolas honetan, eta da, puntu batera iritsi naizela, non ez dakitena nundi jo. Eta mapa nahiko handia da, eta ez zaitu okurritzen nondik avantzatu berdeten. Eta badakit, urrengo bosa o urrengo zona ze tokitan dagon, eta direkzioa más o menos badakit nora joan behar naizen, baina ez dut aurkitzen biderik ara juteko. Eta utzi egin nun. Eta pena da, porque ordu bastante sartu nizkion, bastante izitzeiten gustatzen, baina eske momentu bat iritsi da ez dakitena zein. Eta gainera, normalean Metroidvania olako estiloko jolasak eukitzauten maparen alde batetik bestera juteko bidai azkarra, baina jokonek nibentzat ez diot aurkitu horreiteko aukera, hortaz. Hili behar naiz, maparen alde batetik besteraino, pues, neu mugitzen, eta ez dakit. Egunen baten agian begiratzen de gida baten, nora joan berdetan, baina, claro, problema da, ez naizela oso ondo gogoratzene, azkena inun gauza zertz dan. Hortaz, gida baten aurkitzen, ez nora joan behar naizen, seguramente gameplay oso bat ikusi beharkoet, eta esan, beira, ni hemen geldituta nago, pues, onera joan behar naiz. Edo hemen joan behar da bidea. Baina, bueno, pena bat, niretzat, baina, bueno, jolasa benetan merezi du probatzea, eta oso polita, eta nahiz eta ezaten bukatu, nahi asko gustatu zait jolasa. Justo asteburunetan egon azberroetan beste bideojoku goratzaile bategaz, Animal Welleri buruz, eta berak aipatzen man, Osa, guztetan jakola, baina ez da bela ulertzen segatxik ondan horremeste hype edo horremeste bombo, jokunen inguruen. Ni baina etxutea, jolasten deban, lehenengo, ordu laurdena, ordu erdize, lagu matek erosi ban, family sharingen egon estimen, eta, bueno, azkenien mega oso gitzi batzuk okupetan duzu ez, aprobein eban. Baina, aukeratxu bete mona itzat behintzet, jakitzeko hype hori benetako aizen dan, edo ez da merezidu, ikusko dugu. Aurrera goaz, beste joku bategaz, apurrute girotzez aldatuz, baina oingoan, ja, irratzaioan apurrute ezagunedan garatzaile bategaz. Bluebird Team, dala Silent Hill 2 remake garatu daben taldie, joku barri bategaz, etorri da, Chronos The New Dawn deitzen da, eta, bueno, kasu honetan survival horrorra da, baina beste kutsu olako, beldur psikologiko markatu bategaz, trailer cinematiko ikusi dugu bakarrik, baina egiz izan, nahiko itxuronadeko, eta, bueno, taldi bera oso arroa agertu da, Silent Hill 2 lortutakoagaz, eta dino ez dala izen sorti, ez dala izen kasualitatea, beste maila batera heltzeko asmoa dekiela, eta holan jarraitzuko dabela Kronos honegaz, osake, ia, zelan gotoren. 2025 ikusko dugu, osake, ondino, bueno, seguro nahi falteko da. Bueno, Bluebird Team, nik uste nahiko montaña rusa izan dela, zenbait jolas atera izan zituna remasterrak jola beldurrezkoanak eta nahiko ondo atera zian. Gero beste batzuk adibidez, jolas hau beldurrezkoan nola zen, ez zitzaiena bat ere ondo atera. Bi mundu tan dana, paralela, medium, hori da, mediumek etzun oso, ez zitun kritika oso onak izan, baina, bueno, Resident Evil, Silent Hill 2 remasterra edo remakeakin, bueno, jendeak esaten du oso ondo dagoela, beraz. Ea lortu duten tekla hori asmatzea edo aurkitzea, eta ea jolas honek funtzionatzen du. Ematen du, ez dakit, haian Silent Hillekin zea hori gintzuten. Akatza ez dakit nola deitu, baina neko pixkat akzio askokoa ematen dula. Eta jolas honetan traileran, nik akzio bastante ikusi tiroak eta sartzen. Pixka goratzen di pertsonea lander ez dakit, baina zenbait herramienta bezala Dead Space-eko zea irutu zait. Herramienta batzuk, Isaac. Baina, bueno, ez dakit.
Bestela Bioshockeko Hori Big izan Daddy behar zeuke nik. hor da. Baita ere. Big Daddy. Estetikoki bentsat, ez? Bai. Bai, hori da. Bai, azken urtean da, mentzete jarraitxun berko da estudizo hau, ze bai, aritxe dinena, apur bete irregulartxuek itzen dire, azken jokuetan, baina ia egizedan beste pauso bat emoteko asmoa gazdotuzela. Jokuk oso koloretsu batera igaroko gara bain, Eternal Strands deitzen da. Eta, bueno, berez, neban patuko, ze alako The Legend of Zelda Breath of the Wilden klon moduko bat dala esan leke. Baina, bueno, atzien garatzaileek, hor dauz ez, Dragon Age edo Assassin's Creed bezalako jokuetan ibili dizenak. Eta nahiko itxurona deko oroko horrien egiz izan, ez? Halako mundu ireki bat ikusko dugu, nun magika estilora elementuekaz jolastuko dugu, motore desberdinek etxeko, apur bete askatasun nahiko nabarmen baten mundu zeharkatzeko, etxaizeri irasoak eitzeko, hor fizikak ikusten dire, zue, ure, eta netarik apur bet. Eta nahiko itxurona daiko, orduen, aipatzi irudizio bate, ondino betiko lez, asko faltea, 2025 aipatzen dabe, baina, jarraitzen birko da, Eternal Strands hau. Bai, hor antzematen da, Breath of the Wild estilo hortala dela. Bakarrik, ez dakit lander, ikusten da gehiena, ikusten da borroka, boss finalak eta ero beste aurkari batzuk, ez dauka Breath of the Wilden falta zaion mundu ireki eta borroka eztan beste gauza hori. Trailerretik ikusten dena, baina, a ber, gehiago zan nuke baita ere pixkatzea dala. Nik itxura hartzen diote, igual Souls-like estiloko jolazot baita ere aurkari komuna euskatzuna eta ero bossa daudena. Eta baita ere nahazketa bat zean ematen du ez. Estilioz eta abileziaz eta Breath of the Wildena pixa izan ezkera. Baina, esan ezun bezala. Aber, nola ateratzen da, nik ez naukanen bat ere radarrean jolazau, ez dakit. Lehengo aldizan ontziatzen duten edo, ez? Gustot ez tala lehengo biderra, baina nik benoan jarraitzu askorik, edo horreko trailerrak ez tozten askorik erakarri, baina bentzet uste eta bigarren trailerra dela, oker espana bilen. Barriro Remedira itxuliko gara oin, baina ez Alan Wake-egaz, kontrolegaz baino. Ez guztiz, zebeste spin-off moduko bat iragarri dabe, kontrolen unibertsoan girotute, FBC Firebreak deitzen da. Eta dalako lehenengo pertsonako irudiokolarrentzako joku kooperatibo moduko bat, antzadan ez, PvP moduen, zure taldiegaz, monstruan kontra, olako extraction shooter antzeko moduen, kontroleko bulegoatan girotute esango dugu. Bai, hori kontroleko eta ostras. Bai, hori da. Eta gizizan oso itxurena dekola esan bierda, alako arma oso soroak emoten dugu, ez? Kontroleen estilora, batu edo eraiki etzen da bezala armak esango dugu, zentsu baten. Eta bertako monstruan edo izakizen kontra ibilko gara bertan. Aksinioz betetako trailer bat ikusten dugu, erreundaka etxaigaz, apurbet Left 4 Dead igual ekarko dugu burure, batez behar aksinioa gaitzik. Baina, ostras, nahiko harritu da bez, egan edazta Remedin estilo, alako multijokalere kooperatibo bat eitzi, eta, ostras, niri bentzet pila eragartzezte, Bai, hoxe komentatzen, Juan, pila goratzen ziela konzeptuz eta estiloz Left 4 Dead bat. Eta, gian, izan dezake kontroleko bulegotan zentzu bat horrelako jolaz batek, baino normalean, kontrolen ibilita bentzat, ez dut gogoratzen hain beste monstro zaudenik jolazol estilontako bat egiteko, baina, ikusi harako da. Ez da bierko aitzaki handiri bezalako. Ez, a ber, hori da, unibertso hortatik errez ematen dugulako imaginazio ariketak egitea beraz. Ea ba. Bai, 2025 ikusko dugu FBC hau, Firebreak, kasu honetan uste dut, Xboxerako eta PC-erako bakarri dela, suposatxo Playbosterako behizengo dela, baina untxen motu nestik oso argi egizizan. Beste klasiko bat egaz aurrera goaz, betxete hemen nire txako klasiko dana, Like a Dragon, Pirate Yakuza in Hawaii, trailer barriz erakutsi duzku, oin gitxi aurkeztu zen, berez, ez da itxaurreko irratzaioan edo oin bi irratzaio itxekin gendun honen inguruen. Baina nik uste trailerrak merezidu da bela, ze oingo honetan borroka normalak erakutsi beharrien, itxasontzi gaineko borrokak erakutsi da bez. Ez dakizun hontzat, Majima
erdi protagonisti izen dana, edo, bueno, oso pertsonaia maitatu dana Yakuza saga barruen, izango da protagonisti joku honetan, talako pirata baten bihurtuko gara beragaz, itxasontzi propioagaz eta bar. Eta erakutsi da bena da, itxasontzi gaineko borrokak, kainoika dakaz, itxasoan etxe dizen derrapiekaz, eta kristo dana barne. Trailer ero baten zelan ez Yakuza estilora. Eta, emote mana joku txikitsu beti izango zana, igual ez da horren txikiz, eta gauza pila gehitzi hotzi ez, orduen jarraitzuen bierko da. Argitaratze dati apurruet aurreratu indabe, berez otxaiak 28 dolako zezar estreno izan, 27 da itzegunetan zan. Eta azkenien 21 batera aurreratu dabe, 2025ko otxaian 21 batera. Orduen, itxaron ebierko doinoko honetan jolastu hartez, hainbat Yakuza dekotez gainditzeko ondino, baina itxura oso nadeko Maiiman joku barri honek. Lander, gaur egunean kokatzen da, ez? Esan bazu pirata barkoakin eta kainoiekin pixkat. Bai. Yakuza da, azteko horbe... Gero eta gehiago gero eta zoruagoak. Bai. Alde batetik ja eta bizeltzen muga batera dinozun, igual hori ez da be zeharkatu dira, ez? Baina, garrasi ditzen dugu, Maiima da protagonista ingoan orduan aitzaki hori deki, bera oso tipo zoroa da, gure juten jako eta bar. Orduen, aitzakitxu badeki beragaz hau eitzeko. Baina, bentsat originala, zilek eukatu, alako Assassin's Creed Black Flag bi bat euko dugu eurekaz, oso ondo. Eta azkenalde Hawaii eman diote asko, ze aurrekoan azkeneko jolazatea zutenean Hawaii da zan zeo. Bai, Yakuzan jokuetan asko, Like a Dragonen, eitzen da bena da, horren beste joku aterateko peinta barriro berziklatu eurreko jokuetakoa. Orduen, kokaleku barri handi bet ataratzen dabe, kasu honetan Hawaii, eta baina ikusko dugu urrengo joku tanatan, edo igual baten alboratuko dabe, eta gero barriro agertuko da. Horan etzen dabe beti, osake, azkenien ez da harritzeko abez, Bai. Gero, japonez piloa dagoela Hawaii, ez? Bai, uste dute okerespan hauen kartelak ingelesez eta japonieraz dauzela bertan, osake. Aspalditxik, astarni jarraitxe dutzaten beste joku baten egoaz, Mouse Private, ikerlari ze for hire, pay for hire, apurbete Magnumen moduen, deitzen da joku hau. Eta da, lako Doom, Duke Nukem moduko FPS retro bat, baina oso estetika berezizegaz. Disneyn kortosarrak edo, apurbete ez, aspaldiko marraskizetan irotzen dan edo hartzen daben. Da Cuphead, baina eruan da FPS-etara. Eta Mickey Mouse. Mickey Mouse originalan ez, bere lehenengo laburren estetika hori bere ganatzen dugu, gana zuri baltzien eta dana. Ez que ontsi askatu di, ez? Eskubideak. Osake, jalde hartuen eta nahi zunen jorregaz, ez da? Eta gainera nahazketat iten du artistikoki gauzatzuk ikusten dira estilo artistiko batekoak, baina ero protagonista eta aurkariak esan dezutena bezala, Disney, Mickey Mouseen lehenengo marrazki bezalako mix raro bat egiten du. Fonduak dare askoz garatuago eta pertsonaia guztiak kartunagoak. Hori zera, azken finez, agarratzen dugu zentzu horretan, Doom txarrak eta holan, ez? Ez dugu zango kokalekuk askoz garatuak zirenik, baina pertsonaizek edo etxaizek bai ziren alako sprite, simple batzuk esango dugu. Oingoan ez dira horren simpliek, ze oso ondo anime eta dauz eta bar, baina beste maila batera dauz. Neko etxura nadeko, ganera ikusten naztizela bakarrik tiroak, alako gantxo modukoak eta erabiltzen deuz, eta pertsonaizeka zizkitalitze da ikusko duguz. Baina, ia zen urtean da, niri bentsete retro edo boomer shooter honek askorek hartzen doztia. Artistikoki itxuroia dauka. Oin ikusi da, zela da jokazteko, baina bai. Hori ze da. Bukatu horretik, ero beste albistetxu bateko gorre amaitzeko, baina aurrera ingo dut momentuz. Will World bideojokuri buruz berro haitzeko. Oinartien Ghost Bike izena aukitzen ban, garapenin dauen joku honek. Eta, oin izena aldatu dutxi eta beste trailertxu bat ikusi dugu. Olako mundu irekiko txirrindularitza bideojoku beta lamoten dugu, baina aldi berien esplorazioa, izketaldizek eta barbe hartatxe zengo dira. Nahiko olako cel shading estetika, komiki estetika modukoagaz. Eta egiz ezan oso itxura politzeko, desberdine emoten dugu. Eta olako joku lasaizen kutsutsu bat badekola, ez? Wholesome, atsegin, joku horren kutsu edeko lasan behar da. Orduen, 2025 ikusko dago bai, dana doaz 2025-era. Baina askorek hartzezte. Lander, kasualia ez dakit jakingo zu, baino
Zeibol entzutena garatze berdina dira? Esango nik setz. Zezke, Dauka toke bat, ezta? Bai, ezke bai, paleta koloretan. koloreetan eta baita ere konbertsazioa zean, Igual bada, itziteneko karteletan da, antzekotasun bat aurkitu diot, eta ez dakit. Aizartu dute igual kolore gehiago, ez? Dibertsitate gehiago. Ez dakit, bueno, Meshoff da garatze horra gertuan ez. Ez dizonatzen hori izanik zean, esangoet, Zeibolena, baina... Hone dire, Nidhoggen garatzaileek, ez dakit zagutzen zuen da lako espata borrokan indie jokutsuet, nahiko zagune izan oin urte batzuk. Hau izango esan euren joku barreza. Bueno, antzerakotasun hau bate. Egia jolasa oso polita ematen dula esan dezun bezala, Wholesale Games. Gaina gauza bat nik ustet ez dena hainbeste erabilipide jokotan, dala bizikletan oinarritzea. Oda, ondia beti BMX-eko jolasak eta horrelakoak. Eta bestela ekipuak eta kudeatzea, ez? Baina, hori da. bai, honek igual erdibideko gauzatxo bat ematen dau. Bai, oin denporatxu bete estren esan, Lonely Mountains, ez dakit zagutzen zuen Downhill, dala, bueno, alako joku oso txikitsu bet. Ez da alako aberez, beste rollo bat da, baina estetika simpletxu horregaz eta txerritularitza horreukin zehatzien, bai gogorarazten deus entzu baten igual. Bai, baina Downhillena da hori, jetxirak egitea mendian, estetikaki diozun bezala antzekotasun badukate, kolore oso argiak eta hori partekatzen dute, baina ura lasterketa jolas bada, eta honek gehiago ematen du historioa daukan jolas bat, non gero bizikletako mekanikak aprobetxatzen dituna. Eta baita ere horretik aldeizu Zeibolena, porque Zeibole da historia duen jolas bat, baina gehien bat esplorazioa, baina zea horretan, motozikleta flotante horretan egiten duzuna, horretaz antzekotasun bat baduketela biek. Lehen areitza ipatu duzu horre Souls-like jokuek, eta horregaz goaz oin. Hau ezagutzen genduen Xbox Game Showcase-etik, ekainekotik okerspan abilen. Wuchang Fallen Feathers deitzen da, txinatarra da, eta, bueno, trailerra ikusten badozue, grafikoki astakeri bat dan Souls-like estiloko olako aksinozko abentura bat dekugu hemen, mitologia txinatarrien girotute gainera, bueno, Wukongen antzeran ez, gana grafikoki egiz izan antzekotasun nahiko txudekoz. Eta, bueno, bertako borrokak ikusi dugu, sekusinakaz, apurruete gune desberdinek eta bar, eta, astakeri bete, ez dakizelan urtengoa jokue, baina grafikoki edonoren begiradi erakartzeko moduen. Esan dezakegu gaudela txinatar garatzaile industriaren esnaera baten, esnaera ez den nahi esnaera esan, porque esna bastante, baina esplozioaren hasiera baten, zeia Wukong izan da lehenengo airukoitza atera dutena, eta ja produkzio aldetik, baina jolas handi bat esan dezakeguna. Bentsat mainstreamian sartu dena. Hori da, eta bigarren jolasa hau izanik, gainera pilek konpartitzen dute egin batean generoa, dela Souls-like estilorako jolasa. Eta herrialde zela kriston potentziala daukan herrialdea da, esan nahi teknologikoki eta pertsona aldetik. Hortaz, izan daiteke esnaera edo esplozioaren hasiera bat, azken finean. Bakit txinatar, esan handera. Bitxizeaz, ez dut uste talde oso handiz edeki izenik, bez, alako jokuek etxeko. Ez justo, atxina petzetan dugunin da, alako lantalde erraldoi beti igual, ez dakizema pertsonagaz, bertako txinatarrak, kanpotik azpi kontratatu eta bar. Eta aukerspan abien honek ez tekia alako talde erraldoirik, igual oso kernabil, baina nahiko bitxize iruditza dute, ez? Dan, airukoitz estiloko jokurako betxe grafikoki ez dakeri bedana, aurkezpena izugarriz edana. Normalien pentsatu talde oso handi zegoen gala atxien. Baina, Lander, gaur egunen pentsatu jolas baterako Unreal Engine edo erabiltzen badezu eta asetak erabiltzen baituzu, bai, jolasa bera garatu berdezu historia eta zea, baina batipat lehenu denbora asko hartzen zuna zala zeakein eszenarioa egin eta itemak eta bastante aurreratu dezakezu hori. Eta adiz animazioak bastante me ikusten dizkiot. Adiz espata atzera utzi duenean,
mekanika mugitzeko iruditzen zait jolas bastante ortopedikoa, kasi ematen du garatzaile indiek egiten duten jolas batena. Ez dakit jolas... Horren besterako, jo. Ez, baina igual, aldapa bera eta ibili danean, ez dauka diferentziarik, ez? Zuzen doianean ikutzen dana. Ni ados nago aritzekin, askotan oingara itxuta ikustera oso grafiko honak, baina, karo, grafiko honak eukitzeak ez da hona esatia dauzken aset horrek gero ondo ustertzen dituenik ez mekanikak ondo darenik. Ez dakit, ez dut esaten hau dela joku honen kasua. Baina fijatzen bazate, eskiaretan ja bera jaitsi esanean, desagertu inda. Ez dakit segaitik izan da, baina egia da olakotan ez, igartzen dala gehiago. Eta gero behar mundua nola dagoen beteta. Desde luego la itxura batera oso espektakularra da, baina ikusiko dugu. Bai. Landar, laiztarra ateratzen dau, edo orain anuntziatu dute? 2025-erako, ez. Anuntzize bien ekainean, da 2025-erako beste bat, gehiago, aipatzen da. A ver. Bueno, eta bukararako honena ala dozu, ez? Onder? Bukararako honena, da igual zuri moto etxu damian. Ez, bota. Erreginetan. Bueno, berez, jakin gendun, ez? Oine hilabete batzuk komente gendun, Subnautica pi garapenin dauela. Horre, Krafton argitaletzien finantza txosten baten agertu zen. Baina, bueno, esan leke, ez dela ofizialki iragarri, ez? Oin bai, etor dire Unknown Worldsekoak trailer cinematiko bategaz Xbox Partner preview honetan. Eta, bueno, bai, lanez, Subnautican ohiko gaizek ikusten dire bertan, alako, ez, esploratzeko uraspiko mundu zabal bat, urpekarizekaz eta bar, ez, estralurtar planeta baten, eta bizen etorkizuneko urpekarizek. Eta, bueno, itxasoko bizitzi ikusten dugu bertan, eta zelan ez bukatzeko Leviatan erraldoi bategaz amaitzen dabe, berdurgarrizegaz. Baina, bai izan behar da, bueno, detaile gehitxu hau enmondozku ezela, ez? 2025-en early accessa hasiko dantzaren, ez? Sarbide goiztiarra, horretezko sarbidien jarriko bien Xbox Series eta PC-erako. Eta, komunidadegaz batera, barriro, joku originala gazen bien moduen, eraikitzeko asmoa deki, ez? Eurikaz elkarlanien, joku hobetu eta prestetan joateko. Beste esaguarri edo barritasun bet da, lau jokalarigaz batera, beste 3 jokalarigaz batera, kooperatiboan ibiltzeko aukerie. Egiz da askontzat igual Subnautica batek bere sarmi galtzen debela kooperatiboan. Baina beste askontzat be biziraupen jokuek honek baleabidek batzina, basiek eraikitzien eta hor iragazitzen dugu, orduen ikusko dugu ia zelan funtzetan daben. Eukileike bere puntitua igual berjokatzeko, nik uste dut aventura bakarrik itxea merezi da bela, eskenean da oso inmersiboa da, eta bakarrik esploratzeko eta bakarrik ibiltzeko kisten jokua da, nire ustez. Baina erasare ozeano baten barruan eta bajatzen zanean 1000 eta piku metrora da zu eta itxaso zabala bakarrik, eta benetan gozaba da. Baina, egisa da gero, ekipo batekin bakoitza gauza desberdinetara joan, ero inkluso tripulatzeko aukera baldin badago, aurretik zeuan submarinoa eta gola be, azkenean esan oso komodua submarinoa erabiltzia bakarrik. Eta igual, honek ematen dago beste aukera batzuk. Baina, uste dut gainera ez dela izango 46 B planetan, ja, ez? Ez, aldatu ingo de planetaz, betxete monstruak eta Leviatanak antzeko dire, baina beste itxaso batzuk esploreko dugu zengoan. Hori da, eta gero espero dut, multijokalariak eskentzia historiak euki hoi daben xarma hori, ez? Historiak nahiko txukunak izaten dira, entzat izan dio oinarte. Lagata gainera gauza asko izkutuan lagata, ze badago, movida bat, bastante totxua, ez? Etorkizunean gertatzen den historia bada. Eta, hor badare gauza batzuk asaltzen dienak, eta beste batzuk eset. Eta haber hortik jarraitzen dagoen, eta hor gehiago sakontzeko aukera dauken. Baina beste lanetza da, kistonetako joku gomendagarria, Subnautica bat eta gero DLC-a, ero joku txikia, ez, Below Zero. Baina batez bele, lengua espadoso jolastu gomendatzen dut. Nik uste, ez dut oso ondo ulertzen nola enkajatu dezaken kooperatiboak mantentzen maute aurreko Subnautiken formula berdina, ez da gehiago irutza zail, Damian, zuk esan dezun bezala, gehiago dela bakarka bizitzeko historia hori jolas egokiago bat. Baina, galdera bat, originalak badeko kooperatiboa bintzat, ez da?
Esto sekula erabili, izan leike. Nik uste bai, Baina, bintzat nik jolasteko. ulertzen dut, daukala gero bere crafteo rollo oso potentia daukala. Orduan, zukin zikizuna da, bai, kooperatiborako baldintzak emoten die, baina nire ustez historia principalak bai galtzen dau zentzua puskat. Aunque, teorian, egin leike, ez? Oso egesa da, trailerra ikusteko aukera baldin baduzue, alako batean, arrazoi ez jakin bate gaitxik, ez dakigun arrazoi bate gaitxik, erortzen da gure nabe erraldoia, ez? Kruzerua edo erortzen da planeta ontara, eta gu eskapeko kapsula batean egizitzen dugu guk. Eta, bueno, segulako estanda dago, eta ematen dau, gu bakarrik bizira ondogula planeta hontan, eta lana dago gure ez beteta. Orduan horazten ga, baliabideak eta lortzen gure egoera hobetu alizateko, ez? Azkenean ez dago janaririk, ez dago zeredan, eta ez dago leku bat ganorazkoa egoteko. Orduan saiatzen gana da, bilatzen bide bat, lehenik eta behin, bizitzarako baldintzak lortzeko, eta gero, lortzen dugun komunikatzea, edo lortzen dugun ies egitea. Eta orduan, karo, pentsatu zein beste batzukin batera, edo beste batzuk ies egin dabela eta erekin elkartzen zala, ez? Hortarako bidea moleike eta jokuak bete, baina egia da, erritmo bat oso importantea dela, eta azkenean gauzak egiten dituzu poliki-poliki, ordena asko aldatzen da, ze ez da oso lineala jokua. Bai dauka linealtasun punto bat ez, azkenean teknologiak baldintzatzen dutzuna, baina ez da lineala, eta oso irekia da mapa. Orduan, ez dakit. Baina, krafteoa badauka, eta nik uste oso, asko, eta oso ondo dagoena egin da, ze krafteoak ez dio kentzen protagonismoa historiari. Hau da zenet, krafteatzeko zerbait etzea onber farmeatze material bat behin eta berriro, beste bideo joko batzuk adiz gezki iten dutena, ez? Historio sakon bat euki eta ero farmeatzen egon bertzea materialak. Hemen, krafteoan materialak zaila igual aurkitzea da, baina aurkitzen dezunean hainbeste ez dizute eskatzen. Eta nik ez dakit, izan bazan, bestela, material asko bildu behar dezula, eta arduan kooperatiboak zentzuat izan dezake laguntzeko eta prozesori errezago egiteko, baina ez dakit. Jokuak ez dut eskatzen igual, ez? Hori da. Baina aventura politia esan leike. Konpartitua ezakezu, nik uste importante izango dela, mekanika berriren bat sartzen badute, kooperatiboi zentzu bat ematen diona. Hor balantziatu behar duzu berriz, mekanika berri hori sartu badezu. Eta norbait baldin badago, ez da hona kooperatiboan ibiliko, ez da hiela karga bat izan mekanika berri hori. Hortaz, ikusiko dugu. Zarbide guztiaren aterako da, eta probatzeko aukera hongoa, eta garrantzitsuena komunitatea entzuteko aukera izango dute, beraz. Lander, Lander da, nahikoa albiste politak, ez? Xboxen parte. Azken aldian, aurreko kapitulan esan genuen, Alona albiste nahiko ona izan zen, alako hirugarren etapa batean sartu diela onartu dutela, eta orain erakustea third party jolas hauek nahiko itxura ona daukatena, eta nahiko bariatua dianak, nik uste honek indar bat pixat emate diola Xboxi. Eta, ni urrengo albisteakin nahiko posik nago. Ze, urrengo... Ez dakite igual, nahi duzu eser gehiago gehitzea? Ez, perfecta. Ez que gustaben jatea nola bukatu den aritzek, ez que hola sentitzen dut. Urrengo albistea da, azkenean, albiste bat, batzuk espero ginoana, ez? Espero, esaten dut, esperantza genkana. Eta, PlayStationekoak potente dabiz, eta baitza PC-an baitza, ze Marvelen superheroi mitikoen, karismatikoen nan aventura, azkenengo aventura laizter ikusiko dugu ordenagailutan, ez? Spider-Man bi, hain zuzen be, urtarriaren 30an etorriko da PC-ra, eta ez dabe gauza hondirik komentatu hobikuntzei buruz, ez da PC-aren baldintzei buruz. Baina, interesatzen jakuna da, ez? Hemen argitaratuko da bela, eta gainera ritmoa Zelanderrek aipatzen daben bezala, 2023ko urrian, 30an estreinatu zen, PS5-ean. Orduan, ikusten duguna da, beste aurreko esklusiboak PC-ra ekarri zituen EPE-arekin konparatuta, oin
bi urte horrek baino gutxiagokoa dela epea, ez? Orduan, ematen dabena da, PlayStationen apostua gero eta potenteagoa dela PC-an. Eta nik uste dut interesatzen jakuna askori, bebai, ez da, The Last of Us 2 baten remasterizazioa PC-ra, eta nola ez Bloodborne eta Demon's Souls, ez? Claro, horren zen ez da benok. Gran Turismo 7 askotan komentatu da, baina... Baitxe. Ez dakit, Gran Turismo 7 igual ulertu ezaket, porque... Bueno, baina The Last of Us edetare dia buke insignia. Baina... Gehiago esango nik Gran Turismo bat baino, gaur egun. Bai. Baina Bloodborne-ena ez dut oso ondo ulertzen, porque gaina remaster horre balioko zizuke PlayStation posterako eta PS5 Pro-rako ere saltzeko berriz, beraz. Ados nago. Ezke, askorako balio dizun zea da. Eta esaten da bena Erikek, lehenengo first partia 2 urte baino lehenago irtetzen dana. Bueno, bestiak ez, PC-erako etara ditxoan dana, baina egia da, daukan potentzia, ez? Nahi ustez jokuak, bai. Bai, ja, Spider-Man bi da, euren barriro buke insignia bat hau da benetan, naiz eta Marvelen superheroi bat izen, PlayStationen gehizien saltzen da bideojoku da, ulergarri da moduen, ze Spider-Man da. Baina, nire harritxu uste betxete, honegaz apurtzi 2 urteko EP muga hori, esklusiboan aldetik. Ze joez, baina esun, bueno, indabela nik zer dakitz, beste joku, Sackboy edo alakoren bategaz, badin esu, bueno, vale, ez da bitxeron 2 urte, baina segurunik beste handizekaz, bai egitxarongo da bez 2 urtez, normalena da, kontsolak saltzeko, eta bar. Baina, ja, Spider-Man egaz hori apurtu da mondutik aurrera, beste denakaz ondino harina goitorko dire, suposatzen dugu. Osak eia, justo geratzen dizenak, esklusibo handize bentset, bai batu duguzenak, ez? The Last of Us 2, Gran Turismo, Demon's Souls, horrek ja espaldikoak dire. Orduen nik uste dut edozein momentuten aldo guzela ikusi hor nagaiurako. Eta ikusi nahitez, honen gogo batzu dukotez, baina izugarrizek. Osak, ia etorkizunera begire, ez teko gule, holan PlayStationen kriston esklusibo handirik aurrien, baina datozenien ia PC-erako harin ikusten dugu zen baitze. Eta gainera estudio handirik ez duzu jarri behar portak egiten. Osea, badaude estudio batzuk hortan espezializatua daudena. Hau esanet, estudio handia jarri itzazketzu, garatzen nahi dian lanakin jarraitu ezakete. God of War Ragnaroken porta, badazpada egitxo ingo dut, baina nik uste dut 3 edo 4 pertsonako talde batek egin dabela. Eta, ez da port perfektoa, zikera baten euki bazen bere arazo batzuk edo, ez? Baina oso ondo urten da orokorrien. Eta horregi geratzen da, ez duzule bier kriston talde bat lanien porta prestetan, joku ebera txukun badauen. Eta lan talde ona kontratetan badozu port hori prestetako. Nahikoa da azkenien, esade bier hor zoratzen eta kriston lana hartzen. Hori da. Topiatzen justo zemate kide ditzen, jetpackekoak, baina, justo 3 edo 4 edo lago zirela, Bueno, 10 izan dare oso gutxi dira olako magnitudeko jolaz baterako. Bai. A ber, zei utze zaizu aurrera egiten badeu? Ados. Vale. Urrengo albisteakin etxera gatoz, 2 aldiz gainer, ze Euskal Herrira gatoz eta gainera Gamera untziara. Ze pasaden azte bukaeran, ulertzeko erratzaioa zuzenean etzeatenak entzuten nahi urriak 18an hasita eta 20 arte, 48 ordutan, Euskal Bideoko gilen bigarren elkartetaratzea eginda, Euskal Game Jam 2, hau zen ere. Berau, Somorro Estudiok eta Somorro Estudiok, Gamera untzi elkarteak eta Torrekua guneak eta Badalabek hizkuntz berrikuntza laborategiak antolatu dute elkarlanean. Eta lortu deguna guzti hauen artean eta komunitatearen laguntzarekin baita ere izan da 23 bideojoko garatzaile aurkitu ditugu. Gainera mota askotariko jendea juntatu dugu, bai alde artistiko eta diseinu artistikoaz arduratzen dana, musikaz, programazioaz eta bar. Eta berau, bai online egin dute, parte hartzaileak online hartu dute parte, baina beste batzuk horeretako Badalab laborategian egon ziren,
beraien bideo-jokoa garatzen, 48 ordu horietan. Eta horten jarri zen gaia izan zen ikusezina. Hortaz, beti bezala, jolas horrela, holako 48 urtez, ordu euskatzunean, jolas, nola esango nuke, genero klasiko batzutara jotzen duzu, ze azken finean holako jolas oso handia ezin dezunean ondona funtzionatzen dutelako dianak, adibidez plataforma jokoak edo puzzleenak, eta nahiko bereziak eta nahiko ezberdinak ikusi ditugu gai hau, ikusezina gai hau, nahiko ondo jorratzen dutenak. Parra egiten dez, txatean norbait erabiltzeak ipini esan du, akatzen ditan bezala 48 urte Silkson ateratzeko beharko dutela. Bueno, Half-Life 3 esperotzen dakiguna gabian 48 mende esan behar dugu, baina bueno. Eta bueno, itzulirik Game Jamera, esan duten bezala promatzaileak zein artistak izan dira, tartean. Baina nabarmentzekoak musikagileak izan dira, ze gainera soinuaz gain beraien jolasai soinu banda jartzera atrebitu bat dira. Ni ibili naiz jolas batzutan eta batipat musika zein ditena, atentzio handiana eman ditena, izan da jolas bat, pasatzen nahi naiz eta aurkitzetan izena zala Oinaztargi herriana lander bat, han izan zinen eta kantu hori bera momentuan egin zuten zerbait izan edo lehenagotik egin da zaukotena? Ez, bertan momentuen, baina musikagile profesional batega zen bien hau. Bera, musikagile hau estatu batutan bizi da, Mikel Dale deko izena. Eta bai, igezbe parte hartu ban, nahiko musika txukune preste ban euren jokurako, ez? Barrio talde, antzeko talde bat batu da Oinaztargia osortzeko, pasan urtien harimen gaua eitzi arduratu ziren eurek. Eta bai, egiz izan, 48 ordu zibilire abesti hori sortzeko. Baina, komente gure nagoen esan beste musikagilekaz, guztiatela eta ilusin asko indozte, asko urreratu dizela Game Jamera talde barik. Eta bertan, Discordeko txatien ibili gara hor berbetan, eta eurek beste taldiek asko hasi dire barremanetan proposatuz, ez? Nok nahi deu bere jokureko abestizek edo nok nahi deuz soinu efektu zehatz batzuk eskatu lasai eta guk egingo duguz. Eta hori alako, ez, lankidetza bat emon da hor oso politze. Hori da lan ikusten apurbete Game Jaman espiritu harimi zehazten da bena eta oso posik zentzu horretan. Bai. Horako zeak ikustea, jarrerak ikustea, elkarri laguntzea eta asko posten gaitun gauza da. Eta baita ere, bakarrik agian agertzea eta bertan taldetxoak egiten jutea, eta jende berria zautu, eta azken finean, bideojokoa garatzailea baldin zara, zure orbitako jende berria zautzea. Eta, ez dakit aukera izan dezuten jolasak probatzeko, nik probatu ditut guztiak bi ezik, bat Twitcheko txatean erabiltzeko dalako, beraz, irratsaioa hasi aurretik ez zegoen nire hor txatean, beraz, ezin izan dut probatu. Eta ero beste bat, arazoak izan ditutena ejekutatzeko, baina, uste gatela konpontzeko denbora pixka. Baina, bai izan bier da, hori ez, denpori deke konpontzeko, nahi beste konpondu aldabe, baina aste betez, bosketa epi hasi da. Eta bosketa epe horren barruen ezin da behurun jokue aldatu edo eguneratu ez, oin. Parte hartu daben garatzaile guztizek, bestien jokuek, alkarren jokuek, boskatzeko aukere edekia, hiru kategorin artien esango dugu, ontsa esango dut ondo kategorizek, dizela berez aurkezpena, originaltasuna eta divertigarritasuna izendatu dugu azkena. Orden hor, botoak emoten dabiz, hainbat boska ikusi dugu momentuz. Eta aste betez deki epe hori, azkenean ez dauzaririk ez izabez da bestiriparik, alkarren artien probetako jokuek, zoriontzeko bat abestieri, eta ondo pasetako azken finien, ez? Baina oin etartetxu hori ekie, eta horren ostien, aste bete igarota, hor bai alko dirazi eguneratzen, edo zuzenien joku espadan esekutatzen, hori txukuntzen, Kurizoa, eintzai dana, landara ez da probatu ezun zu txakurra,
bideojokoa. Bai. Garatzaileak iparraldeko jende izango da, eta zeureni teklatua daukate, Frantzian erabiltzen dain teklatua. Atxos horatzen ibili, horregaz. QWERTY ez da, baizik eta Z ez dakiz zer da. Eta kontrolak linkatu dituzte pertsonaien mugimenduak, guretzat WASD da danantzat, baina Frantziako teklatuan tekla ezberdina dira, eta super raroa gehatzen da tekla kombinazioa. Eta tamalez oin ez dut ikusten, baina lehen justo txatien egon da garatzaile hau, iparraldeko buk aizokora garatzaile, orduen, ondo gonzan beraz komentitia, baina atxo apurruete erotzen ibili ginen kontrolakaz, eta ia horrek aldatzeko aukeri edo dekogun, seguretzat larregi da, egizuzan. Bida, norbait erabiltzeik esaten du, zelako telebizia garatu nuen atzo, zutxakurraren mugimenduarekin, oso, beraien jarri dituzten teklak gure teklatuetan, teklatu espainolean pentsat, ez daude triangulo forma horretan, oso nahaztu daude eta arraro egiatzen da. Nik uste horrelakotako igual hobeto izango ala, eta gomendio bezala ematen diot garatzailei, WSD-en partez geziak erabilializatea. Geziak mundu guztia euskatoki berdinen, ez? Zer nuke? Ja, alan dabe, ni harritxitu geratu, uikoitza ASD eskemi ez, eta, frantzin beste eskema bat dau, baina unibertsala da berez, ez? Esan gutxut, naiz eta tekla desberdinek izen, tekla horrek erabiltzen dira. Frantziako bideojokotan ustet, WSD partez agertzen zaiela beraien tekla horiek, posizio berdin. Hori, bai, esan nahi dut, eskemi bera dela. Bai. Nola kudeatzen da ben, ez? Steamek eta jokuak berak, ez? Hori Frantziako teklau batien sartzen danean. Ero teklado frantsesa, ez? Kaso honetan. Eneko soroa, baina bai, orokorrien, bai, zanaritz. Ez, harritu nauna baitare, ikusi tutela motore grafiko pila bat, desberdinak. Jolaz batzu daude adibidez ejekutatzeko nabigatzailean bertan, eta beste batzu deskargatu behar dituzu. Baina ikusi ditut, Unity ikusi dut, gero adibidez, enezagoratzen izena, Somorra Studioanak, Construct dau, gameak Godot ere ustet ikusietela hortik. Bai, adibidez ekoek Godot erabili dau, iesa jokuan. Kondaira borobilekoak be, esekutatzen ez danak Godot erabili dabe, orduen ikusten dugun ondo abiatzen joku hori. Betxete jolazteko goa egotaz, ganera justo talde bada. Esan dugu ez, 23 izen emote egon dizela, baina kasu batzutan taldeka mondabe izena mondabe. Eta orduen, benetan gehiago egon gara, parte hartzen game jam honetan. Kuriosoa da, porque motore grafiko pila bat dira ezberdinak, eta igual batzuk dira olako jolaz, indie, txikitara, eta elbideratuta edo zuzenduta da, baina beste batzuk, Unity bat bideojoko oso handiak egiten diana, beraz, kuriosoa da, herramienta ezberdinak ere ikustea. Bai, igaz ikusi gendun bate Unreal gazelan dabe esan honek, eta justo joku bakarra izan zela, baina bai, azkenin bideojoku garatzaile untzizena hori da, justo eurek ziren digipenekoak, neska partu hartu bien, da digipengo ikasleik ziren, eta eurek Unreal erabiltzen da belez, horretaz baliatu ziren eure joku esortzeko ez. Bai, izan biharra da hori, bederatzi joku deko zuez, Euskal Game Jam 2 itxion bilatzen badu zuen, itx.io webgunien, horre jolastu, probe aldo zuez, aritzik zena moduen, batzuk nabigatzaile bidez, beste batzuk deskargeta. Baina nahiko eskantza politze da, maila oso nahi ikusi dugu aurten bai, eta izan atolakuntzetik posik eratu gara parte hartxigaz, bakigu alestizela datarik onenak eta baina landa be jentie animein da, etortzera eta parte hartzera. Orduen, eskerrik asko bertan ebizarien guztiz hori. Eta ez dakitz besteren bat dagoen txatetik, baina animeti, holan badan animeti komentetera. Eta ondo iruditzen batzuen, Game Jaman kontu atxin izan dugu, baina beste euskal bideojoku batera bastan gara. Kasu honetan Bilbora jungo gara, horretatik Bilbora. Ze izen be, Hiriburu Bizkaitxarreko relebo taldiek, hainbat biderrez aipatu dugun relebo taldiek, bideojoko barrize aurkeztu dugu. Terrifier, The Arcade Game deitzen da.
Eta 80ko eta 80ko hamarkadatan, arkada aretotan ikusten gendu zen, beat'em up, aventura klasikoan, mekanikak eta estetika, igual estetika apurret modernotxo da, baina bere ganatzen deuz akzinezko titulo bat eratzeko. 2008ko prest edukitzeko asmoa agertu deu Jon Cortázar zuzendarizek, eta plataforman aldetik PC-erako zein PlayStation 5 eta Xbox Series kontsolatarako ikusko dugu. Nahiko harritxu uste berez, bere alako pixel art estetik ideko, da horren Switcherako nahiko jokua proposa dela pentsen aiot. Baina momentuz egungo belaunaldirako iragarri dabe, igual dauzan esperoan, Switch PC noiz agertuko dan, zer izango da, auskalo. Baina proposamena nahiko berezizea, zenik berezi nabazan ezagutzen, baina beldurrezko filmien saliek ondo ezagutuko dabeen izena da Terrifier. Eta filmien unibertsoan, lizentzi bat hartu dabe, Relebo taldekoak Selecta Play argitaletxigaz batera, bideojoku honeri girotxi emoteko. Beat'em up bat dala esan dugu, orduen anibilko gara dozenaka gizaki akabatzen, abilizizat ezberdinek erabiliz, kolpeka bilko gara, baina gure pertsonaizek aizkorak, labanak, motoserrak eta alakoak erabilko dabez, baita bizikletatxu batzuk ere. Filmiek ezagutzen baduzu zen, bilau edalako, pailazo beldurgarri bat, eta horretan bilakatuko dira. Eta baita beste pertsonaia batzutan bebaiz, lau jokalarintzako multijokalaritzedeko, kasu honetan. Eta holan, odola eta gorie nagusi izango dire, dana topera ikuskon dugu bidizotan odol ziprestinek leku batetik bestera, orduen... trailerra... Motzez dira gehatzen. Ez dire bapes moz geratzen, azkenin filmi ikaran izango dire, eta egiz izan, errespete da bela, pentsen nahiko dugu. Zein modalea desberdin agentzen dabez, esan dugu moduen multijokalari kooperatiboa eta aldi berien lehiakorra be aipatzen dabe egongo dela. Eta, egiz izan, relebok nahiko ibilbide anitze erakutsi dugu inartien, danetariko jokuek preste dabez. Azkena Frontball Planet izan, eskupilotako modaletate honetan, kirotze zan kirol bideo jokue. Bestalde Treasure Rangers, Puzzle Aventuri preste dabe, Baboon plataformak ardatz deuzkoteko zen bideojoku koloretxue. Eta ontsen momentuen ganera beste bideojoku bat prestetan da bizbe bai. Eurena da Bullfighter Neon, da lalako barriro arkadietan, arkade joku zarretan girotute dauen zezenketa edo erronkan bideojoku oso berezi bat, inoz aipatu zen dugun erratzaioan. Eta esan bierra dago, relebo dela izan Euskal Herriko estudizorik handizenetariko esango dugu, edo bintxet ibilbideo paroena eduki dabena. Eta posteko da ikusti injarbetin jarraitzen dabela, eta ia zelan urtetan da Terrifier biharkei dau. Lander, estudio handia da, esan etzen bat, langile dauzkan badakigu? Oso nik ez zire amarrera altzen. Bosei langile euko da esasko jota. Ez da, bi garapen baldima damazkite kasi paraleloan. Kontutu da, da bizela argitaletxegaz, Selecta Play argitaletxegaz batera, orduen, zango dugu, beste penmuga batzuk itekizela. Eta Bullfighter Neon, bestalde, Kickstarter bidez finantzatu bien, salien laguntxegaz. Eta horren horretarako, beste epemugat badeko zuz harritxe, baina igual ez da horren zorrotxa edo premiazkoa, Beste lasaitasun bat eduki aldabe. Beira, pozgarria beste jolaz bat aurkeztu izan. Bai, eta azkenengo minutzutan gauzelez, ondo iruditzen badatxue, laburretara goaz, ziztu bizi zen. Ze kasu honetan joku oso interesgartzeko guz, bat gaur ezagutu dugu, joku bera ezagutzen gendun, Vampire Survivors albiste barrize ekarriko dugu bertora. Baina DLC oso berezi beta aurkeztu dabe, ze, euren erroatara itzuliko dire, penetako erroatara. Castlevaniagaz batuko dire, Konamigaz batuko dire, DLC barri beta aurkezteko. Ez da lehenengo bidarra, Konamigaz batzen dizena, ze kontran DLC bat ikusi gendu noin itxi. Baina bengoan Belmontak, Alucard eta beste hainbat pertsonaia ikusko duguz Vampire Survivorsen azkenik, koste daki, horrela eltzi, baina berton dauz. Eta oso trailer potentia aurkeztu da gaur bertan, oin 5 ordu, ikusten dugunez, ospatzeko eta ezagutzera moteko, ez? DLC handize izango dela moten dugu, oso handize, hainbat pertsonaia gongo dire, 20 bat aipatzen da bez, 40 arma barri, 30 abesti, orduen,
ikusten duzu moduen, ez da izango DLC txiki bat, normalien Vampire Survivorsekoak olakoak izaten dira. Eta ja ikusko dugu, urriak 31 astenetan da, jokuen pertsinodatan, kontsolatan, PC-en eta mugikorretan. Osake, pentsen aiot Ponkle oso pozik egongo dela eta oso arroi bilko dela lortu da benaz. Jo, zure jokoa oinarritzen da ezu Castlevania bezalako joko historiko batean. Oinarritu puntu batera, estilo artistiko baino gehiago nola esango nuke ba. Inspirazio artistiko bat, eta azken finean iristen zea jolasolako txiki batekin, Konami berakin, kolaborazioa kontra, eta ja, oraingoan, Castlevania bera sartzera, jo, arro egotekoa da, eta asko gainera. Bai, Ponkleia bizitza pasau dau. Ba. Eta, jazta, ondo. Eta ganera, olako DLC handize, gero ez dugu aipatu, baina Castlevania gaztelu osoa ongo da esploretako lako mapa arraldoi bet presteko deu, ganera leku esagunekaz, lanez. Eta 4 eurotan estreneko da DLC hau. Oso presio proposa esango nekenik, eta postekoa Ponkleko lan jarraitzi bere jokuagaz. Bai. Joder. Vampire Survivorsen zalea izana eta Castlevania Batiba Symphony of the Nighten oso zalea izanik, bai ala bai erezi berdetena da. Por cierto, azaroa bastante potente da torkit, Ze lehengo hau, bueno, urrian 31 da, baina bueno, azaroa zira esan dezakegu. Ero azaroa zeran Flight Simulator, Stalker B... Bai, asko datoz igual larreita dana, Bai. Eta, aretz, ez dakit Hades sali ebatzaren. Jolasto no baina badakitz ez, horri bizala saiatu gure. Bueno, tamalgarri zedaz, Hades bik egunerak eta, nio sarbide goiztiarrien jarraitzen dugu, komente gendunez, analizitzu entxagun oin aste batzuk. Eta ondino sarbide goiztiarrien jarraitzen dugu, baina egunerak eta potolo bat jaso barri dugu. Olympic Update deitzen da. Eta dakasen parretxasunek, astakari bat dire, dozenaka berrikuntza, gauza pilo bat sartu dutzi ez bideojokueri. Borroka barrizek, eskualde barri bet, armantzako itxura barrizek, pertsonaizek bai ezagutzeko, beste familiar edo laguntzaile modukoak, erronkak. Bueno, danetarik, aipatzen da bena gaitxik, historizoa horren beste handitzu dabe 2005 izketaldi edo dialogo barri dauzela, ganera biko institututa dana. Orduen, badin etxuete, ja sarbide goiztiarren egon arren oso joku handize da berez, 30 edo 40 ordu errez aldatxoso sartun. Eta egunerak eta benegaz emoten dugu, ja, beste pauso bat emon da bela, eta barriro bueltetako garaiz izango dela. Jo, artistikoki eta diseinu alde. Bai, ni estetikoki niretza da la bomba. Gero, hori, jolasterakoan ez nahu engantzatzen, baina. Hori da, nire berdina. Artistikoki, nire ustez horrelako roguelike da, ez? Beti konfunditzen ditut, eta genero hauek. Nire uste roguelike guztietatik espektakularrena dala, itxuraz eta baita ere tematika ze ondo lantzen duten zea, ez? Greziar mitologiako Hadesa eta Infernua eta guzti hori. Baina ez dakit, ez nindun lortu konbentzitzea, bere momentuan jokatu nuenean, baina, badira bestean bat jolaz ere, lehenengo saiakera mandiotanean ez nahuena konbentzitu, eta gero jolaz horietako jonki bat nahi zena. Lehenengo Dark Soulsa utzi egin nun, ez zitzaelako gustatu edo, zeuraz kabratu nintzelako gehiagi, eta orain behira, zenbat ordu gote dauzkat Souls jokoetan sartuta. Hori da, bai, nire guztiz ados. Osea, berri saiakera bat eman berko diot, Lander, hori seguru. Ados, niri asko guztia gate orduen komentatzen dutxut. Bai, ni badakit ona dala jokoa. Ez dakit ikauzeo bera alba hoten izan urrengo bideo jokua haitxik. Asko maite da ben jokua da, baina nik uste dut ja apurbete asarratuten abila honegaz. Star Citizen Con asoka edo aurkezpen erraldoie eukide kiban pasan hastian. Eta, bere Eskuadron 42 kanpainiek, horren kanpaina desiratuek, argitaratze data, ez dakit barrize, edo behin betikoa, edo zelan aurkeztu. Baina jaso dugu, askok datorren urterako espero bilen, baina zelan ez, apurruek izan betxeran bierko dugu, euren bideojokuen kanpaina handi hau ikusteko, 2026ra atzeratu dabe,
Eta aipatzen da benez, 30-40 orduko kanpaina erraldoi beti izango da. Berez, joku multijokalarizek kokatzen den beste galaxi bete hartuko du, bere lore eta estralurtarrakaz eta bar. Eta bertan, aurkezpenien, CitizenCon aurkezpenien, alako gameplay luze bat erakutsi bien. Danetariko barritasunek erakutsitze. Esan izen, arazorik bako jokaldize, ze ezagunein da, egon zirela jolasten eta jokuek krasien balazu zen egin direktuan. Alde batetik seinale hona dela, ez da horre asmatzen da bizela jokaldi bet eta bidizoa jarretxe, bale? Baina, bestetik, jokuen, egoerien, meme erralde baten bihurtu da, ez da orokorrien. Bidizoan bertan, aktoreek ikusten dugu, zenbat aktore ezagun egongo dire bertan, Mark Hamill eta Ziertabo zehaztute egotizena, Juego Tronosekoa hainbat egongo dire, Gary Oldman eta bar. Baina beste batek hartu dugu protagonismoa Henry Cavill, ezagunek, Supermanek eta Warhammerren sale amorratuek, bere txokotxu eukit dugu, Star Citizen honetan. Eta, izan behar da, jokuek oso itxuronadeko, grafikoki astakeri bat da, hainbat gauza erakutsi da, alako arrakiz estiloko planeta bat, zizare erraldoiekaz eta, astakeri bet. Baina, betiko galderi, benetan urteko da 2006-en, zelako egoeran kaleratuko dabe, euskalo. Ze ordenagailu mugitu halko dugu, betiko galderak, baina bai, ikusgarri dela esan behar da, eta gameplay bera jokaldize ikusteko da. A ber, egia da, ikusten dela jokoa espektakularra, baina ikustet Star Citizenen garatzaileei gauza bat gertatzen aizu joela, eta da, beti gauza gehiago nahi dituzte sartu, eta segi, eta horrela, bideo jokoa inoiz ez dezu bukako. Hau da, nik ustetik, behentzat, hobeagoa izan horretzatekela, esatea, lehenengo Star Citizenekin, lehenengo kanpainarekin gutxienez, onaino iristen geha, atera iten deu, eta okurritzez ezkigun gauza guzti berriak, bigarren etorkizunan, bigarren kanpaina bat atera behar badu, aprobetxatuz, egin da daun lana, unibertsoa eta motor grafikoa eta guztiekin, eta bigarren baten ateatzea. Ezin dena da, zazpireun uste irakortzen tula, 700 milioi euroko presupuestoa ja fundituta euki, 14 urte uste tiara garapenean damakitenak, eta jolasa oraindik beste 2 urte atzeratu. Bi urte oraindik, más o menos. Jolasa kanpaini ez, gero Atzi dauen, benetako joku edana multijokalari erraldoieri, mundu bertso ireki hori, ondino horregongo da, eta ia, esema denpora jarretzen da berolan. Nire dakitzen da beti intxut dute, nire lagun batxo jolazten dabe, egunerak eta handi bakotxagaz jokua apurtu itzen dabela. Eta egoten dela holan, ez dakizen bat egunez edo aztez, eta barriro normaltasun batera heltzie lortzen dabela, baina beti dauzela katzpilloa, joku ebera ikaragarri dela, eskalie astakeri bedala, hori onartuen behar dela, baina bai, ustean jakie asko ganera espaziontzi barrizek diseinatzie eta horrek saltzie presio astronomikoatan. Eta jendik erositzen duz, klaro. Baina, momentu batena, iritsiko zaie ja diru gehiago biltzen ezin dutela jarraitu, eta ja zerbait atera beroko dutela. Nik ulertzen da jende bat daola oso zalea dana, eta esan dezun bezala, espaziontzi berri bat ateatzen danean erositen dula benetako dirua jarriz, diru errealakin, esan nahi. Baina, 1000 euroek izaten dio batzutan, Ja, bai, baina 1000 euro pagatzen dituztena, Damian, irukatu dira. Eta 1000 euro pagatakoakin ezin dezu orain arte 700 milioi euro edo dolar gastatu behituzu ritmo horretan jarraitu. Hortaz. Baina, horrek ja sautu da bez, edo ondino rekamaran deki ez? Bildu da bena da, ez dakit? Hoxe ez dakit. Aber, bildu dutena zeuru da. Gastatu duten odez ez dakit, baina 14 urteko garapen bat oso luzea da, eta estudio txikia ez da bat ere, bastante estudio handia da. Eta behar dezu, garapen teknologiko oso aurreratu daukatela ematen du, beraz, horrek kostu ekonomikoa dauka, eta pertsona guzti hori plantian eukitzea. Eta ero baitare kontratatu dituzu aktore oso ezagunak, esan duguna Mark Hamill, orain Henry Cavill eta hauek, karo, hori ere pagatu inbertzaile. Hortaz horiek emarkeak ez izango. Baina, bueno, ikusiko duen, ni behintzat deseatzen hau, eta berregia da, 2008an ateatzen da. Eta 1300 langile egiz, hasta keri bada, ez da irrenatua doazen. Baina, ni ben edo pentsatzea, ja, memea ere
neko meme pentsako jakoela, eta ia esaten da benean 2026 pixkat margen minimo batekin eta bukatzeko asmoakin, ez? A ver. Ba, eta importante izaten da askotan epe bat jartzea. Gero igual epe hortara etzara iritsiko, baina atzeratu erbazu gutxi atzeratuko ez du. Baina ja epe bat eutea zeuk presio puntu hori izan dezazun. Hartuko naban ja urte hori itxi eta optimizatzeko. Baita. Daukenakin, teorian dauzke kapituluak eta inda. Bai. Jo, eske betxet ikusten da hemen jokaldi luze hau, eta eske pasada bada, eta berez jolasten ibiziren horretan, ez da la cinematika bat eta listo. Bai, eriko zine galdetzen da, bere badagon jokurik 16 urte egondanik garatzen. Nire ustez, garatzen egondan bezala hau, ez. Ze geldi egondi joku asko. Baina garatzen. Bai, Duke Nukem... Citizen konak eta honek denbora guztien egon die, alfa egonda denbora guztien eguneratzen, zuk esatasuna Lander. Hilabete gutxitan beste batetaratzen dabe, apuestzen da dana, beste hangar badaukazu probatzeko, beste pare bat misiño berri, eta denbora guztien dabe horrekin. Orduan esatotena da, benetan garapenean egondan jokua da. Batzutan pentsatzen dut gehiago sakatuta, batzutan gutxiago, baina, joder, 16 urte garatzen. Da, batzutan egon di aldaketa oso hondiak, eta daneti, baina, joder, pasada da. Nik uste dut, daukenakin abezo zetaratzen da ben, eta ni bade jarraitzeko garatzen, baina bentsa botatzeko, bai, berez, Eskuadron 42 kanpaina izan bidazien, hasi da baten. Bai, ez teko gogabez, horren beste gauz esan da bez, ia ez dakitz dela. Bai. Ia ba. Bueno, ikusko gu, bentsete, joku erosi da benak, doan jasoko da bela guzti dut, ez, oker espana bilen. Ia espaldi oine 13 urte, ez da hitz, 50 eurotan erosi bienak, supuestamente, hau doan jasoko da be. Ala esaten zuten bentzat, ni behiratzen honitzan erosteko eta Eskuadron 42 sartzen zan edizio basikoena erosita. Ja. Nik hartu nabar, Bixak, hasi Ikuske dugu ia inbertsio nahi zindan edo ez, hori denpori bakarrik esango dut, eta... Kontako etzuet. Bueno, ba, ikizu, amentik 2 urtetara, Game Erautsi erratxa joan, Damianek analizio tengozku. Hori da. Analizia izango agote da azkarrago joloasa garatzen tardatu dutena, baina. Espero dugu. Bai, hori seguro. Bestela, Dana dalakua. 25. denboraldien izango da. Hori da. Poliki. Ba, nik uste dut igual, honegaz ja... Hori da. Bai? Eskerrik asko entzuten agozaten guztioi, eta etorren astera arte. Eskerrik asko ondo bili. Agur. Agur.